arrakastatsua dela esan gehiak, ez da, ekitaldi hau, batez be printzipioz bideratuta pertsonekin lanian da bizenari, gestión de personas, saio horretakoari, eta egun bat pertsonak eman da bizena, gaurko jardunaldi honetarako, eta oso pozik gauz, ez, emaitzoneaz. Guk hemen eskualdian eta eskualdetik kanpo bai, lan egiten dugu zen, batez be bai, kooperatibak, taldekuak, horrek presente dagoz, baina beste hainbat kooperatibaz dira zen enpresakin be lan egiten dugu, eta horreri danari bideratuta dago, eta izena emoterakoan badakigu lesundi datozen, jatorri desberdinetakoak dira. Eta kasu batzuetan, ikasleren batzuk bai. Horre lanerako prestakuntzan daukagu zen ikastaroetatik, ikasleren batzuk bai badabize parte hartzen honetan. Hitzaldi honetan, baliabideak, Alexen aurkezpenean argi ikusten da, baliabideak bi harritxuz, hainbat ez, baina ez ditxu aipatu. Igual bakarrik de pasada pertsonak, taldia, balioak, horrek dira, eta hori da, guk transmitidu nahi dugun mezua eta pizkat aurkezpenean esan duguna, hori da hasi nahi dugun, edo erei nahi dugun hasisa. Lehenengo hizlari Antonio Fernández Renoletik etorri danak, beren izenburu izan da gestión innovadora de personas, da pizkat krisialdi honetan, zelan pertsonakin aurre egin dutzen krisiari azaltzeko, eta hori izan da, pizkat klabe, pertsonak motibatu behar dira zela, eta horrek eurak daukela arazotik urteteko giltzarrisa esango. Eta, Alex Txikonena izan da, zer da porrota? Porrota da ez saiatzea, eta saiatu egin behar da. Beren mezua oso argisa izan da, zelako entusiasmo eta transmititzen da bezen. Eta Carlos Andreuna bai da, motivazioa eta postasuna nun dago zen. Eta danak eruaten dabe azkanian hitz bartera, pertsonak. Pertsonak dauke soluzioa, edo pertsonak daukagu soluzioa.